Kaixo lagunok, hemen gaude joko berli honekin. Slenderman deitzen da, eta eskatu didate eta ausartuko naiz honen gameplayak egiten, ezak ez materiautuko duten, bale? Jokonen gauza da salera tipo bat, eta jatu behar dituzu 8 papel, esango dut, 8 papel boske, ai dios, astuta ja. 8 papel, toki handi baten, soitzez beteta, eta zure atxetik dabil Slenderman izeneko gizontxo bat. Eta, gizontxo hori, ikusiko dugu egingo duet, baina gauza da tipo horretaz lasterka joatea, eta, agarrereko zu linternatxo bat, jakin dezazuen. Beraz, ea, zer gertatzen den. Suposatzen da beldurrezko jokoa dala. Bale, orduan, ea, zer gertatzen zaidan. Dirudi hasiko garela, ja da. Hor, justo. Collet all H page. Bale. Lasai egon gaitezen. Hene jongo gara, ez dut ondo ikusten, bale? Eguzkia justo atxetik maten hau eta... Bale, esan behar da, linterna, bateriaren... Linterna amai daitekela, no ma... Bale. Listo, lasterkan dezakegu. Obeto... Esferiatu atxera, nordak. Zetik etor daiteke beti... Gizontxo ura, bale, komentuz dirudi ez dagoela eze. Bale, joz, imaginatu zako begi mota esan behar duen hori horrelako gauza egiteko. Hene bada. Esan behar dezuet benetan, animazioa ez dago txarto, jokoa oso ondo eginda dago, grafikoki eta ez du, ia ezer okupatzen ordenagailuan. Eta ja nago lan tentsionatuta, esaten dena hor, tentsio osoz. Jokonen gauza da bilatzea 8 papelak. Slenderman A. Zuri harrapatu, claro. Zan behar dut, bi bideo ikusita ditu dala jokonetaz. Ikusi nuen lehenengo bideo osoa. Bale, lehenengo bideo ikusi nuen oso. Eta... Vamos. Beldurtuta, baina... Lehenengo bideoarekin. Bigarren nahiago izan nuen ez begiratzea. Alako jokoak asmatxa nola okurritzen zaizkie. Benetan. Alako jokoak, pentsatu. Hanago, beldurtuta ez, urrengokoa. Eki daiteke, ez. Daiteke zer egin hemen, ia kamioiaren inguruan zer dagoen. Ez. Korain, igoko nintzatek hemen kamioire izaria pitando. Txakurra entzuten da. Hene. Beldurtuta nago, ez pentsa, beldurtuta horren... Tentsio baten oso tentsio handian.
oraindik ez dut papelik hartu. Papelak hartzen zoazten enean, bale, musikatek eta olako ezberdinak aldatzen joango dira eta gero eta musika zereko bai hori ezberdinagoak izango dira. Beldurtuta nahi, osea, benetan dinotzuet zutala ezer topatu, orainik eta ja nago linternari jakin dezazun amaitzen zaiola, azkenean amaitzen zaiola bateria, bale? Eldu nahi zona berriz, me cago en la esa vuelta bat eman dut. Tia jaz, ez dut asko ikusten gainera. Sartuko gara hemen pizkat zeitzen hartan ea zer ikusten dugun. Zer topatzen dugun. Benetan dinotxot madre mía. Ay Dios. Es Mercedes. Ay Dios. Ay. Zuten dituzue pausu hori, Jode, txakurra pauso. Ai ene. Ai ene. Ai, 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 ama. Amatxu maitia. Ai ene. Zer dipatxetan hasi nahi da. Joder. Ai Dios. Jankoiko bedinketu zelbatu nazazu. Ai. Eta horreinik ez dut paperik bezartu, osea. Imaginatu topatzen dudanean, osea. Topatzen dudanean inbotako dut olako oiu oso oiartzun bortitza, pero vamos. Nebada. Joder. Hau zer da, Mercedes. Ai. Ai, sois madarikatuak. Ai, ene. Ai, amatxu maitia. Ama maitia, Mercedes. Salva nazazu. Ai. Joder. Ai. Agende power. Abri tu papel chobat, ay Dios. Ay, erdinera. Ay, help me. Ay Dios, ¿cómo que help me? Help me you, help me joder. Ay ama. Help me niño, help me nik behar dut laguntza. Ai. Ai amatxu maitia. Mercedes. Ai, vaya. Vale. Beraz, vale. Uste dut, eszenarioa limitatuta dagoela baien gatik, balde, horrek esan nahi duelako joder, pausun madarikatuak ama jaingoeko berinketue ai, socorrito Mercedes eta horrendik ez zaita agertu, osea eta nago ja erdi sotinka. Ai Dios. Ez dut pentsatu nahi agertzen zaidanean.
Ay, Dios mío. Ay, nene, ama. Erlasatu, ikertxo, erlasatu, mesedes. A ver. Bueno, behiatu nuen pizkat Slendermanari buruzko informazioa, bale? Eta entzunda neukan alako, zer izen zatakean edo, bale? Eta kitu nuen informazioa eratez esaten zuela tipo batek, ez dut goratzen beti izena, 2009an hartuta jendea normalen esaten zuena, esaten zuen, batzutan ikusten zuela tipo bat oso arraro, hartu egia, eta sortu zuen, hori, Slendermanari buruzko mitu legenda hau, bale, eta horrekin bat, orain ez dut goratzen nork sortu zen jokoa, bale? Baina, esaten dute Slenderman da, hostia, zuaitz madarikatua, mekaguen. Esaten dute Slendermana dekola podere psikikoak eta alakoak eta podere psikikoak dekola eta pertson bat baino gehiago neurtzen duela altueraz, bale? Eta oso esku luze eta finak dituela. Normalean, Normalean Slendermana agertzen denean edo norbait jarraitzen dionean ez da gelditzen, hau da, jarraitzen du harrapatu arte. Eta batzuek ere ero geratu dira, vamos. Bale, ez dut eitzen ari naizela, urratxo hori uste dut. Vale, esan berra dokat guztiz galduta nagola. Ez dakidela ez da nondik joan, hortik joango nahiz, zer ikusten dudan, bale? Bideotan bai ikusi dute zonalde pare bat, daudera etxe bat, eta holan dan zer topa daitekela, pero vamos, ideari bez non demonter garatzen den, oraintzen bertan, bale? Hau oso ondo prestatute dago galtzeko eta ez jakiteko non demontere zauden. Oian atxeko bat dirudi, ai dios. Eskatitxaliko bestela. Lontxak. Entzuna dekot, ikusitu dala, jokoan Slendermanarekin topatzen basari saiatu ez begiratzen, edo begiratu denbora gutxian, bale? Eta bolta erdi eta lasterka eta argiarekin itxalita, holan ez dizue hain ondo ipusiko. Betximentan ez da zenbat denbora daraman, bale? Baina beldurtuta dago, benetan dinotxuet beldurtuta nagola. Beldurtuta, galduta, holako pausu. Ai, Dios! Harrapatu nau! Ai. Hori ikusi duzuen hori izan da, harrapatu nahuela, madarikatua, bale? Baina ni justo lortu dut alde egitea. Ai, madarikatua. Eta uste dute Nintendo madarikatu hau energi gabe gatzen ari dira. Ai, joder, bakartutakoen gatik, baina ai, jodar. Ai, gene amatxo bere inketu, madre mia. Ai, ez dute zer ikusten, kaka, azten nahi nahi ja. Nire begiak be. Jode! Alako joko hau.
Ai, ene bada. Ai, ama mesedez lagundu. Ai, ez dute zer ikusten. Mamma mia. Nara fe. Mai, jakin arehisten. Mamma mia. Ai, ez dute zer ikusten. Mai. Iko. Galduta nago. Benetan galduta nagola. Ai. Ai, ama. Uste dute. Agertuko naizan nagolako. Jode, nola nagoen. Lagunok, uste dut hemen ikutxeko dudala, bale? Urrengo egunean gehiago, berriz uste dut ezin dela gorde partidarik, bedaz, zerotik hasi, bale? Ja ez dute zer ikusten, linterna hau ja akabo, bale? Nik beldurrez ez, osea, urrengoa, bale? Ni ja ez dakit ez dakit nagoen, ez dute zer ikusten, beraz, hemen utziko dut, eta urrengora arte, agur!